Arratsaldeon eta ongi etorri Realarenako auditorio honetara gerturatu zareten guztioi. Futbola eta kultura uztartzen dituen Corner Festivalaren barruan antolatuta dago We Are Champions arrakastaren arrazoiak eta izenak berak esaten du emakumezkoen futbolak duen loraldiaz hitz egingo dugula arratsalde honetan. Gozatu egin dugulako, gozatu egin duzulako, asko zarete, hemen zubietan, diazte tiren hortxe goten zaretan taldea, taldea animatzen, eta ia zenbait zugarri egin da izan, Natalia Roioren egin dutara taldeak osatu duen denboraldian, Barcelona albizunaren atzetik, ligako talderik onera izan da, eta horrek saria dauka, txapelduna ligan aritzeko txartela lortu da, atariko da lortu dako da, baina Europan historian lehen baldiz, arituko da reala. Eta lortzen hori bakarrik ez, taldeak bere historia laburrean osatu duen ibilbidean, aztertuko dugu, baletzeko ez da, arrakasta, nondik etorri den. Eta horretarako, ba, listuzko gonbidatuak izango ditugu, historia laburrenetan, parte izan direnak eta parte izanak. Horietako bat, Inigo Dominez da, Inigo, kaixo, arratsalde on. Eta horretarako, Inigo Zazantzen, emakumezkoen lehen taldeko entrenatzailea, berak, zuzendu zuen, lehen taldean, ez, zaude, atzera begira jatzeko, beste eta maztera egiteko. Bueno, itzaldia, euskaraz izango da, Inigo, erderaz erantzuko ditu galdera, ez dut osatzen, animo da, zaude, Garbine Etxeberria da, gure beste gonbidatua. Emakun ez dut aldeko zure egiten daria, Garbine Etxeberria. Horren parentean, emakun ez futbolean, okalari, entrenatzaile, kibaz dizen dari, nortu zan behar zigun, zaten duen liga, seguro pasaitu da eginela, gau. Bai, ez dut gara, ja. Ez dut ezko aletxa realitatea, realitatea duertuta. Eztartuko dugu bidea, nola iritsi da gero baino. Lagaiz nubaz, da, irudaren gombidatua. Lagaiz, izan gau. Lehen jarriak jako kidotako bat, jokalarietako bat, gero demorarekin dirko bilagatutako bat, kakutan izan dakoa, pentsatzen dut, goztatzen arituko zarela orain kanpoetik, kaldeak lortutako bat, egindako bat. Goztatzen, zeratzen, eta dira zan, zare, zagoitzeko momentu batean daudela imaginatzen dut, hasieran handeltza zan hori, hori bihurtu dute, eta ekin handeltan zale gero ina. Bueno, amain iturra da, lorte horietako kidotako bat, nahi bat zaila hori, nire eta izan dira. Hau da, nire aldia, ari zaiz izuri, barruti bizitza betitu zaizu, azte zortzen. Ba, bai, zanben nagoetan nina ez tokatu zaiz. Bai, egia da, batzutan tokatu zaizu eta kriston sorte guna nahi. Zora gara egiten da, momentua, ukidegun denbora aldia eta eskatu dugu, noski, beraz, deskantzatzea eta posatzea. Bueno, kopa bat, eta txabendunen ligarako txartela hori da, hiru urteko epean, realaren emakumezkoen taldeak lortu duena. Azten, eta erantzen ari den proiektu bada, baina oso historia lagu da duena. Enezko urte baina ez dira, taldea azortu zenetik, urratxak eman dira, eta urratxak ari dira, lorpena ematen, liga basan hasi, lehen nantzen bai maiara igo, eta horren esan dako, 2006-tik lehen maian, maia gorenean lehiatzen ari den taldea, eta historia gurenen galdiz, txapeldunan digan aritzeko txartela lortu du. Inigo, zu asistinen, ontan, izan ziren lehen entrenatzaia, komo fue el comienzo de toda esta, aventura? Tu ya estabas en la Real, entrando al cadete, y de repente, llegan a tu puerta y te dicen, vamos a construir un equipo femenino. Sí, a mí me lo planteó a Roberto Lado, y la verdad es que me costó desvolverme. Porque yo estaba en un momento en mi vida en que, bueno, me preguntaba si quería ser entrenador de formación o ya entonces para dar un paso en dirección de rendimiento, y la verdad es que nunca me había planteado. Entrené con chicas, entonces me costó un poquito, pienso que sí, hice como condición, pero sí un año, y estuve tres.
y antes decía, y es así, a mí me cuesta mucho cuando me dan las charlas, cursos, bien sea en el aula, en el instituto, pero cuando me piden algo relacionado con este equipo, como fue el año pasado, el partido de veteranos, el partido de veteranos que se da el próximo mes de junio, me sale el chulo rápido. Luego ya empiezo a pensar, todo para esto y tal, pero el juego es tan bueno que hace que todo fue maravilloso, esas cosas más que. Sí, David Angarriñe, ondoan, aritzea horretu zitzaizun, esan dugu zitzu duelean, emakumezten zitzu duelean erreferente zara, mili denuzia egin duzu, oi hartzen ekin kopak irabazita dituzu, lirak irabazita dituzu, ondo ezagutan duzu emakumezten zitzu duela, eta pentsatzen duzu dekarten hori ere, eta niko duzen duela gaudera. Bai, ondikale gero laukat oso no la hizo con las tiraguas, ¿no? Y vino a hablar con Mayatzen, con Uño Gartekiziaten, Zubieta de Mayatzen Luton. Zubieta baina, bueno, egun hartan lehenengo tenen, motivo de lehenengo talea, gantar batzazien, ate itxinak zian, eta egin nola sartu nintzen barrera jo, gara li joan bilera batean, Uño Gartekin eta Roberto Lagoarekin, eta sentidu nintzen, bueno, eta dut. Azten batean, egun baitea sartzen izala zerbait egin dira, egiten ari joan ez. Hace una super bien, entonces, claro, yo valí el de un día de comida. Toca la dieta de tacoa, bueno, esa bolita de tu tacoa, que tú buscas a la que te traíste, un día se habla de tu buenedad, el ojimar de tu buenedad, o te alí por ahí un distinto tan alú, ¿eh? O el tocato si tengan este rol de la esta suerte de la dieta, o la gran dieta, la izquierda de la bolita de la que se te valía ondoan, taldekide duzela nigorekin topatzea basurako iruzea nire, zinturte oso oso berezia, urtetik urtera, maila zuretzea. Larraiz, zupate izan zinen, lehen talde hartako kide izan zinen, 2004an, aniorgatik iritsi zinen realera, Donostia erraten zat, pentsatzen dut oso berezia izan dela, zure atea jo eta reala talde bat atera behar du, nahi dut zi bertan erotua, gola izan zat. Baina dugu garrer antzinala, ez? Ez egia da, kanera nire zuela hori batetik dituen entorrean, azkeneko gaudan horretan, azkeneko urte horretan, eta alako batean, bazakuz burrun bada sortu zen, realak sartuko zuen burua ematen ezko entzik dolean, eta taldea sortuko zuen. Entrenamentu batzuk egin zuen, hori egin nien, presente, talde bat eitzeko gutxi gara bera bost segi jokalari, eta alako batean ikizan turnu bat erosan, que habían jugado en el sur. Claro, eran sin decir, reparar. Pero el Taguchi y el Perotín no se les juega esta semana, no hay tal, el tal 10. Pero el tal 10 de aquí, ahora un, el tabaco batean, tipo en el que cada uno de una comida de salud en el otro, pero las tunas y realean, si yo subió el otro, vale, acá en el zona, vale. Vale. Gracias, un saludo. Es, vale, es como no. Eta gamutu behar zinero. Baina superando hago, iritsi zinen, lau demoraldi, gara batzazu, eno super ez dure ibilbidea egine daukazu, bizkaia nazi zinen zu futbolean, eta atletiken, betizken, santatere zan, gara egin dut egin dut. Eta egin altaketarik somatu zenean zuk, zure ibilbideotik, gara egin dut zinenean, zer gaitez bat dinan topatu zenean, zer gaitez bat dinan topatu zenean. Hombre, a ver, ni que Dios sea, mamá, como esto el fútbol era un beti disfruta habitual, algo era una eco o una que, santo todo, san, baita, san, un que. Momentu honak bizitzen ditut klub guztietan, eta dian horregatikan ez daukat itzari. Pentsatu nahi eta asko aldatu dela orain arte futbola. Nik beti bizitzen ditut esan bezala momentu honak beraz, baina bueno, ez dut imaginatu nahi nola Larraizek, Bardinek edo inoek zeskaten baliabideak nolakoak ziren, eta orain arte dauzkagunekin konparatuta, ba nik uste asko betu direla. Aztartu dugu, bilaka eda hori, batu ez konstituolak izan den garapen hori, baina azio gara sustraira jo nahiko nuke, eta hor, bitaldeak eda dira, Gipuzkoan erreferente izan direnak ematen ez konstituolean goiatzen eta inorta. Garbine horrelako proiektu bat, zerotik azten denean, klipa hundi baten babesean, ezin bestekoak dira,
ikusteko gainontzeko taldeak, eta hor, erreferente diren diodiek ez da, beste beste. Bai, eta esan behar horrela zela, zelatik hasi. Baina horri gila honen batekin hasi zela. Jokalari honak zeden, izartetako klubuetan, ikusteko klubuetan, eta guri tokatu zitzaigu, larraitzen izan dugu zela. Egun jokalari pasatzen izan, egun jokalari zeretako zetan lagoa den nola bezala horretan. Egun jokalariko kartazio bat, detezio bat egin genu, eta emerezik jokalari estatu balitu. Baina dena, oinarri honakin, eta talde hon, bueno, tradizio handiko talde tatik ez da. Lehen esan dut, gaur egoiko amarka da bazitza dugu zazen dela, eta zerotik erdu nazi ginen, zerotik erdu nazi ginen, eta begira nire gaude, nik uste, eskanaka lana gindu egin dago gola, klub gara jantzako klubek ere bat ezta bide dutela, ingurua jende hon asko kigo duela, eta gara izan zen, ba, bueno, horren batuak, ba, batuak ere esan, horren egukar, ez da, nagusti horren, ba, ondorio bat pasuzuela, eta nortik aurrela, beste pausu bat ere bat zure bat, baina tradizio handiko eta baso oinarri handiko jokalariak zuela. Baina, ja, oinarriak bera bat zegoen, Gipuzkoako futbolean, eta realaren badia bidelkein, hori guzti aurrera garteko aukera egon zen, zan duzu aniorgan, hasi zinen, sustrai handiko talde bat ere gau, emakun ez duen futbolean pizu handia izan duen talde bat. Jauzte handia, dagoen, aniorgatik realera, jauzte handia nahi dituz. Handia zegoen, ze entornamenduko etiriak eta entornamendu kalitateak oso desatzen bat ziren. Inego eta garrinek txertatzen asetituzten entornamendu behien kalitatearekin, gauza bat aderatzen dut nien. Aldako batean tekniko batzuk, nien, agian, gu bakarrik zegoelean egiten genetan, baina ez genetan ekien hori egiten genetan. Orduan benetan, buruan sartzea egiten dezu hori egiten dezu lako zerbait egatik, ino eta hori nik erakotu zegoetan. Ino gaz ezan, tekniko batzuekin, mendana goazen nien txon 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 ikusi zigutela asko. Zona ginean, baina hobeagoak, izan ginean, realean sartu gina. Beste gara, beste kalitatean, maioan oso oso batzua izan zela. Inigo Garrinek izan duen oso bat eta Garrinek izan duen kartazioan entrezien jugadoraz. Zuteko zera dituen dugu. Baila papelez, no? Zuri, komunikaro, komplikado, komplikado. Pero ez bera gara, ez dara dituen dugu, que no partimos de cero. Que los clubes convenidos consideren de su parte para que sus mejores jugadores vinieran a jugar en el mercado. Y para ellos también es verdad, pero no es igual. Pero si no recuerdo mal, prácticamente todas jugaban en una categoría superior. Y un paso hacia atrás para todas juntas, vamos para arriba, ¿no? Y con su ilusión y su sueño de lo más rápido posible y lo mejor posible que la Real pudiera estar en la máxima categoría. Enresa izan zen hori, Gipuzkoako taldeen aldetik jaso zen feedbacka hona izan zen Garbiñen. Bai, nik uste dut, Gipuzkoako futbolak eskatzen zuen horretak bide bat zen. Eta duan realak izan zuen, eta demokadez dela karrezkan izan zuen, Gipuzkoa, eta hortan zegarrik etzen dago. Eta gu barretan duzatu da Gipuzkoa horiek, uste dut denak esan dut izan, dintxean nahi zazen da lagunenak zarantz egoiatzen anerga, eta gai egiten ziren, portatu zituzten horretan, eta denak bat, meretik jokalaria guztora. Ezker, denen onera gozen, bai? Ega da, jartzen eta norbat, eibartarrakeak ere bai, Gipuzkoako futbol altu utzi zutela, baina gero beste behar bat zutela, eta behar egiten bat ziren ibizten. Orduan, beste era bat antolatu zen dena, eta realak bideratu zuen. Eta, aipatu behar gana dena, bai, realak erabatu zela, kategorik bakuenean aztean. Ez da aukera batzu bat zeuden, baina gukera batzu genuen, talde berri batekin zerotik azten. Eta horrek demora bat suposatzen zuen, baina pausak behitzen da genituen, eta oinarriak ondo jarri ziren, ez? Eta irugarren urtean lehenengo mariatak ondinen. Hori garen zitsua izan zen nigo, empezar desde abajo, igot subiendo, cogiendo experiencia y haciendo grupo. Yo creo que sí, yo creo que el primer año son más importantes para los entrenamientos que los partidos. Si no hay que pasar una categoría para jugar todas juntas, para el primer subido, el primer año, ¿no? Entonces,
sí que es verdad que se le da mucho valor al entreno y que bueno, pues es, al final, en el último año solo, bueno, dos jugadores también, ¿no? Menos, este fue un caso y la verdad por Leire, ¿no? En la portería. Además fueron ahí unos jugadores los que hicieron ese camino. Bidea, elburua, jazten zarete, realean, jan, ikusten duzuzten elburua, eta maitza gatoz, urtea gatoz, eta bapartean, zupatu gara. Bapartean, urteko gara, baina gara da... Azte dut eta izu? Horan, bai, barruan zinean, ez enbosten, barruan sartzen zera dinamika batean, baina ez denetik, ez dira ditartean, antrenamendu da dituzu, arratsaleko zuiterritan, bukatzen duzu, etxe gazteaz, etxe gazteaz, etxe gazteaz zituen. Azte dut dira, bila duatzen zenean, lehenengo bi urteak errezat ziren. Dugarren urtean, derrepente, hartzen dira, hoz, okuei da, oso dut. Orduan, bilai guztio, koaina geografin, eta baina bilai guztio dut, karrote, ziren. Eta bultatzen ginean, zigo egiten ala nola, autobusoko erdiko parte horretan berrikoa jarri gabe, eta horrean, pues bueno, dira aldatik oso oso lezera ziren. Gero, lanean zentzatez, ikasketak egin, beste lehenan berrizte den permanen duaz, horrean guztia egin zain zentzu horretan, baina motzaz, behalako batean egin txizan, kanariosetako superpartiduen, irabazi, eta gero, abuztuaren erdi baldean gutxi gora denan, notizioena, no? Lehenengo negian zelaz. Ja, ez da nahi zogarri izan zen, inguru aletuta, eta ez dutan aurrera, beste, nik esan nik lehenengo pausua eman bat egon, eta ez dutan aurrera ja, sufritu, baina posatu da. Ia, ez dut aki dut, no? Zer, nos costó un poquito gal zuen partidos, pero fue una temporada más que decente. De hecho, quedamos novenas, ¿no? Sí. Y las ocho primeras plazas tienen derecho a jugar copa y nos quedamos a nada. Es verdad que, bueno, pues, tenemos un poco el plazo de una nueva competición. Norriñez, ikusten da Superliga, zuri egokitzen zaizu, entrenatzaile ardura ere hartzea, ardua dut egizu, Claro, es que le digo a Iruguita que se han tirado Iruguarren eo mantundu, talagarren eo toca posizia y da, ay, no he reguindado con justia. Pero bueno, es que está ahí en el discurso complicado el centeno. Bueno, talagarren eo toca, bueno, tato que tiene mantundu, bueno, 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 es que se empate en el de ir a tu paz, de un batar y su, tamar garren postre, en la sepú, tamar y tamar, en fin, de ti, lehen agarren antean, por el celebrado de Canadikoa. Aipatzen zuen arraizek, asko aldatu zela ez da, azken dira, bidai guztara bat egiten, jokalari egikazio eta lana dero estartu behar dute. Aurrera pausa ematen dira, kirol maila leia areagotu egiten da. Prozesu horretan, garapen horretan, zuen balia bideak ere neurri berean doaz aurrera. Bai, dene, nekura da, zene elkarrekin da. Egia da, hor errindu kontuan da, Igual azkarrago egiziteke, bueno, agian, bai, agian, ez. Baina, nik uste, urtetik urtera, egin guenetan, emako garen taldea, alde batek irastetik urtetik azitzen zen dela, eta beti mantan dugu, emasi urte lehenengo maian, horrez esaten da, emasi urte lehenengo maian, eta maia, bueno, nik uste, torreko rean, ona, ona. Eta, urtetik urtera, gauzako betzen, bueno, da, ez da gizte betuko dugu, datorri urtean, baina, bueno, mantentzea ez da lan errez izango. Eta hori da klubone gehiago behar duena. Gurtu da utero hori gara gizan ez. Eta hori erren kanbiak gabiz. Lagaizizu barrutik, esan dugu, izu zinenean lehen urtea zen emakumezten taldea zegoela, zotzi horrela gehiago zen dituen. Zut bilakera hori, nabaritu zen duen, azten egizela proiektua, egon kortzen klub barruan ere emakumezkoaren taldeak ari zela, pixu bat hartzen. Bai, politikena, eta nik esan nik aseguran bai uztartu gintuzten nola baita esan da futbol base horretan. Eta horien gure lehenengo erronka, eta pera jo nire bai, zan fortikan pista eta pera zera zian tantila, zera zera lehenengo taldea gara, baina orain du, bali da bidea ez berdin ez ziren. Baina urtero
klubak zerbait gehiago ematen zuen, agian gehiago nahi genuen, baina nik uste pertsonera guztien helburua da, ematen dizutena, baina gehiago estatu, iristen da. Baina iritsiko momentuen, eta ja, politinaka, politinaka, korintzikoa zen, egia azkeneko hil denbora horietan gutxi gora dira, ja, ematen izkoen futbola, eta kirola orokorrean asko igo dala. Gure garaian igotzen zen, igotzen zen oso oso politik, baina ez da realean bakarrik. Gizarte osoan eta alde guztietan, orduan, beti urtero gauzak ondo egin ditu realak, gauzak aberastu egin ditu emakumezkoen futbolean, eta jagelan hori bizitu gana. Gure gora berekin, nukera da gandezala, baina gauzak ondo egin ditu ega, gauzak. Digo, que se siente cuando un proyecto comienza, eres partícipe, y miras ahora hacia adelante y ves hasta dónde se llega. Pues orgullo, ¿no? Haber formado parte de este equipo, ¿no? Y de dar los primeros pasos y al obligado que vaya también, ¿no? Con un título de Copa, haber acabado segunda, seguir clasificado para los Champions, como te digo. María, estoy leyendo San Jesús, digas que te quisistan garbiñek eta garraizek beraien esiretan bizitako hori ez da, ez bat imazten futbolak lehen urratxe deman zituen gara joiek ez dituzitzu bizi, beste erostokasun batean esan dezakegu erbetzi dago ez da, aldarrik apenak eta hori ere zurio hori bizitzaizu gara jori, ala ere esan dezen duke, badagoela horrenik ere horretzeko bidea zueto bizarenetik ikusten duzu, badagoela bizi hori, badagoela hori behar hori. Bai, eta gainera denbora kontua da, baina betuko dugu. Aurkituko dugu biderik onena, izak zuzenena eta egukiena dena goberatu obetu balizateko. Hala ere, realean behintzat oso ondo gaude, nik behintzat hori antzenaten dut. Eta lana badago, beste klub batzuek dakaten lan gehiago. Baina koestio batean egin beharko dugu lan, ze ligak amazte itale dazta, eta beste klubak dauzkaten baliabideak askotan eragiten digutelako, zelaian kontua, eta bale. Baina gu oso nagoen, hori esan beharra dago, eta bai, aldarrikaten gehiago lortzen zuen ekin. Oso nozo dute, instalakuntza gara ari dira, obertzen eta hona dator. Eta gini, estudiotan ere, emakumezkaren zat, izango den gune bat, hori dira aurrera pausa dira, eta garrantzitzua bezak, entzatzen dut proiektuak azten joa dugu eta gure dira duen kotzeko. Zerri, eraiten klubak, eraiten bat urretzako nahi izatea ezan. Entzatzen nahi izan, nahi dit ez dut azagotu, garraizten bai, mundu gatozen, aipatzeko, jondeatu guzteko mundu gatozen arrakasta ere. Zerrean sartu bidean, emako garen tabutu gola, Europa ere urtean duen, mutilean taliazetan dudutzen ginean. Ez genuen izanik kamiseta atzean, ez genuen emako detalde txiki, baina handiak gaur egon. Eta behar dintzat, baina eta momentu enten, gauza normala, eratuko gara. Baina, beste zain dagoen dintzat, esatuko, ezte maldor, realantez, urtetik urtera, egia da, baina, gusartu binean realean, ezken mutiko egin bat zen, gizten den egin bat zen. Eta gero pizantzia izan zen, askontzako, ahi bat, zabertzor egiten duten denez, alaketa hundia izan zaitu baren barruan. Hundia, izanakuntzetan beti, baina gizena mutiak ikusi, edo kusartu, pasu joartan, zorionez, guk horrekin berria, eskibatu denuen, gora bideko horrekinak gure adinean, horrekin eta ditu, horrekinak, eta guk eskibatu denuen. Baina dena zan, egira da hori, ez da, gutu dintan dira, zauzten, gara, gugain dira, ez da, eta bueno, urtetik urte da, partekatzea, espazioa, dena berri, begira da hori, erreta, mentolak eta, ez da, zidera. Eta orain, zuko esan bezan hori, eraikin bat, izan guen egin urteta da, eta bat zupen txatzen dute, dugu gutxi duzpera ez. Baina, gatozenean, nik usteko, balore eman dartza dira, eta nolari gara gure tokia egiten ez da. Eta gauza garrantzitsua da, nire urteta da, eraikin hori gurea izatea ere, noski, realean dagoena denona da. Baina, emakumeari begitan da, emakumeari usaiari begitan, egin jarri da.
no la no la hora sino que sí que va a ir de vida también ni suerte una tachada y también se puso salto desde el momento de nuevo ya que han tratado de luchar toda la pista también orduan txarrena zen lehenengo urtea galdu egin dira gutxi gora bera, zelote, baina bizitu nuen beste esperientzia bat azaz zen zen zer zen gora bide, barrutik. Eta orduan, antremana mutu ekin handia izan nuen, fisio ekin handia, fluen edukoarekin handia. Orduan, azkenean, bizitzen oso gutxi gora bera, beraik bizitzen dutena. Eta nahiko gutxi ezan, zeiten zen nuen, infantilekin, juvenilekin, eta gara guztokaten perspektiua zen, lehenengo taldeari begira, eta zuk esaten zen nintzen, nire lehenengo taldekoan, ez? Orduan, begira da oso desberdina da, adinak oso desberdina dira, hor barruan dagoen dauden gazteak ere lesionatu da ere, zuk lagun dugu ezagut ez dut, eta beraiek ere pistatxo bat, beraien esperientzia txiki horretatik, eta beraien gogo hori, eta zuri ematen zuko, baina gero dira da, sartzen ginela piztina aldera, eta batzuk antzegen, galtzen zidotan, eta zuz hartzen zinean, azela esko barrura, eta batzuen hasierako begira da hori izan, ez? Ostras, gero azkenean egia da, regalak gauza bat oso nintzen dela da. Egia da, desberdintasunak zuela, baina bizten zein emakumearen artean berdin tratatzen zizuta. Eta horretan ere, guk ere gure tokitxo hori hartu denen, baina gure aldagela izan, gure aldagela izan gutxi gora berak agatu da. Eta horren ere ez zokalari aldatu da ginean, gutxatu da ginean, eso es complicado. Pero claro, con el entrenamiento pues el aire normal ya no sirve ni por qué o qué no. Es aquí normal la zona, ¿ves? También en el caso de un momento de acción, en el entrenamiento pues el caso de Argeni, y con Bota, pues va a haber años hacia así, pues quizá. Eso te sabe mucho. Bien. Bueno, tampoco. No, lo que sí es verdad que tocaban dos barras. El tercer año tocaron viajes largos, ¿sí? Pero vienes a haber vivido el primero, el segundo, no te subes al tren. El tercer año, vienes a haber vivido el primero y el segundo con 4 días de entrenamiento, más uno de partidos en 5, ¿sí? Y claro, algunas eran de las artes en San Sebastián, pero es que otras eran, pues, Espíritu, estuvieron en Victoria, estuve con taxi, o el taxi, no me hubiera hecho que, complicado, porque, luego, cada uno de ellos tiene su vida, estaban estudiando, tenían que trabajar, y algunas de esas cosas, ¿no? Estudiar y trabajar, y aparte jugar. Entonces, mucho. Ahora la cosa que más envidia, dos a jueves con Blas, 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 esa batalla de mi atome de cien, Maimín, reina de Copa Nazor, Granada, aquí de Madrid, en contra, Gaisa Nazor, Pinerón, entre Gaisa Nazor. Inflexio puntu bat izan zen hori, nabaritu zen dut ez, inflexio puntu modura, taldean, klubean, lortzen horrek, beste zerbait, ekarri dut. Karin esartu nintzen oso motivatua, oso motivatua bizitu da nintzen. Orduan, eta filosofia da, eta hori da, nahi dut dena egin alo grande, hori demostratu da. Beraz, uste hori da nire bizitzatzen den, benetan. Nahi nintun gauza handiak egin realean, daudelean, baita aurretik alaban nahi zen talde guztietan, eta gainera ondo atera zitza hori. Hortik aurrera, ez nien bizi izan aurretik alaban real, ez nekien nola funtzionatzen zitun gauzak hemen, eta hortik dena, pizpat, berri joan zen, beterri izan ditxe gina zuterkotara, galdu genuen, bai, edaz galdu genuen, baina gero korona dituzkatu izan dut, pizpatzen zailu, zailu egin zan, eta urte nire kristen denbora joa egin dugu, eta beraz, nire gona izan taldean, beti izan dut egin momentu, momentu honak. Inflexio puntu bat, bai, nik uste dut, ez? Aurreko denbora aldian, nire ditu baino, denbora aldia lehenago, bizitzen zuten nik uste lehenengo aldiz, bueno, entrenatzaile bat kaleratu behar izan zuten, deportu deki ez dipalako ondo. Nik gauza horiek ez ditut bizi realean, baina nik uste bai izan dela, nire taldeki bentzako, edo betera nintzako, inflexio puntua izan zela kotaren irabazi izan. Taldearen zat inflexio puntua garbine, klubaren zat, realaren zat, zer izan zen hori, kopak zer ekarri zen, zer zokan hori.
La copa que carri zuen, gustatzen euskarrina da zirela egiten. Ikusten dena erizira, ikusten dena garrantzua handia da. Eta kopa horiek, ordua, egina, kontestua, egoera, garaipen horrek, ekarri zituen, kubarentako gauza on asko. Eta astindu gutzuen gauza asko. Eta indikatera, indikatera ere, ez da dena behar dire, kontaktura jokalaria, eta kluba azitzen dut zen du. Koparek, beste lanaketa dut eta ez du. Zer garrantzitsua da, garrinek aipatu dugu bestan, ikusi garritasuna. Jokoa jatzen da nuen baitan, ikusten dena, ez izkiko egiten da. Arraiz, eta neskatila askoz, kopa ura eta gero, nekal izan ez duten, nerea izan ez duten, referentziak sortzen dira, eta hori oso zuen. Bai, klare bat nik uste ikatu ez dira. Horre, karamagara zin dinenean, zorte hondi izan genuen, lehenengo den horretzik okalari horiek, gondibatuak izan dinela realarekin, bidaetu genuen taldearekin, bizitu genuen pistatxo bat zertan profesionalizatze hori, baina hor, karamagan dinela, jendea ikusten zenuen, egia da asko familiak ziren, baina oso bat zitatu zioen, zaliak zirela. Eta kopa irabazi zutenean, ikusten zenuen gure alde txikia, zerstaria esan duazan, eta gehiengoa zena aldetik emarriokoa. Uste zutelako irabaziko zutela. Ez maz, diskoteka hartuta zutaten. Eta gero, zepena eta mera utzi zutela, eta orduan realak esan zuen, nahi bat zutekun, zuenean. Lehenokoa, baina zuenean. Baina egia da, egin horretatik aurrera, txampioza aparte, baina egun horretan nik uste realak aurrera pausu izugarria eman zuen oso kalariak dira. Eta hortikan aurrera gizartea eta nina hezkuntzako irakaslea naiz ikastola oso handi batean eta hor egun horretatik aurrera neska asko eta mutil asko jarraitu duten esan zuen. Askotan gertatzen da eta hori gertatu zait. Azko zarra gintzuen realak eta irabazi gintzuen. Ez duzen, mutil ezen, neske, orain ere, badagoela txipo di ezta, edo zikola ez dela izan ez dena bakarri baino. Zurna baritu duzu orain, ez da guna guazarela, jendeak nahi duela, zu bezalako izan, ez da zile nahi dutela izan, nik nahi duzula nahi dutela nahi dutela nahi dutela. Hori, nabaritu duzu, nabaritu duzu. Bai, bai, kaletik gane ezagutzen gaituzte, ja, ezagutzen gaituzte, gelditzen gaituzte, argazkoak eskatzen dituzte, anotara gatoz kolaskora estudietan bertan ikusten dituzun neskak batez ere nire kamizetarekin eta oparitzen dutua da kamizetak, baina ez da nuzke. Nahi nukenak baina dutxea, baina, por cierto. Eta, bai, ez da nukera Donostian errespetuz tratatzen gaituzte, eta horizera gaituzte. Zer zentu bat, azpoko balio dut, baina gero norbait edatu zango dut. Zomatu mazten zibolak, ez du ezartzen edatzen, ez du ekartzen. Zer egin behar gara, gara. Kanzako dut egin behar gara. Nik askotan ezan izan dut, elkarrezketetan, hor gora nahi, kanal alde nizioilek, aldatu behar ditu. Egen izakera, benda da, tratatzeko oran, horiek, horiek horrenikan ere traba asko batzen izkibuten. Egen margana da, ondo lan du, gure produktua, gure lehiaketa, eta errezpasunan zara. Lehiaketa hon bat ateratzen, ikusgarritasun hori ondo egiten, esposo gai dintzak eta ondo gari erazten, hori lan dut agero, eta dut egiten dut egiten. Baina hori da, oso pesan dugu da, egizela, dukentzen guztiak ekartzen, ez dugu zen ere. Zatia eta, ez dugu, hori askotan entzun da zegoetan, nahi dut. Nahi dut egiten dutolak, ez dugu martin. Eta, no, aurten zuietan, gure partidetan, bat zuen guztiak, eta bortzen bezan eta baina du, eta gainera ez puntualki urte osoan ez askotan txuan dara. Eta hori horrela ikustea artean horretzen zabaten dut eskartzeko da. Hori mantendu behar dugula.
Bueno, bata eskaren zati dator, talde bat egiten du, joko gure dago, hori gure bera egin bat ezakien ere jokalariak lasa jarri dut egite sentitzen dira, bueno, horretu egiak ere ondo eraman da dut egitenetara, ez dut egiten dut balio, bueno, bueno, dena da, parte da da, eta hori ondo lan du dena da, bueno, horretako. Profesional, emakumezkoak futbolari horrein, profesional izaera lortu dutela gai, zure garaian hori lako ditetzen den borroka bai, baina lortu horrein lortu da. Bai, horrein lortu da, baina gara da, nik futbola izin nuen 2008 urtean, eta urte hortan realak azkeneko partean, baina kontratu profesionalak txapatu zituen, pentsa, bai, 2008 urte horrentan, ofizialki profesionalak direla. Horrean, urteak behar izan dituzte hori guztia ustartzeko, kudeatzeko ni, baina nahi da garri nire eta zegoen hau da, bakarrik real, ez da, bakarrik atletik, ez da, bakarrik osasun, egin gara da ez, euskal talde bat ezeko. Azkenean gizartea eta gizartearen barnean, federatzeko zenbait agintari daude. Hoi guztiak ez dute laguntzen, hoi guztiek lagunduko balute, hobeto izan dugu izateko, bakarrik ematen izan zegoen, kirol munduan ere. Hoi guztiak gizonezkoak izatea, eragina dauka. Zainetan bat, bine dut kontestatzen. Que estén al mando, no saltas espera. No, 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 no. Yo creo que hoy es que es algún vendo, ¿no? Con el marketing social, con un movimiento, yo creo que sí, yo creo que son todos. La cosa es verdad que es también, veré el contacto. Dicen la cara, la tisana, el casante, un día que chico y tú, también está parte de ti. Estaba acá, está en el contacto. Baztenean nahi kontu hori. Baina dira da agintari guztiak, izena direla oso dizu. Dugu. Oso dizu. Matxismo kontu hori orain dukur ikusten jarraitzen dut. Ez da, karri, izena edo emakume izatea da, zure zure ikustegia nolako egin izatea da. Eta da, edo batzu, izena direna, ikustegia neutra daukatena, eta beste batzu, ez dutena laguntzen dut. Hori guztia aldatuko da genu, emakumezkoen futbola, salto handia egin dut. Lorpen ez, reitu gara, reginaren kopa, hori txampun txan tezkegu. Hori kanporak eta gara egitu behar da, maili. Zer nuela ikusten duzuen, amezkutako momentu behar da. Zuntzatzen du, ez gara egin txaten dira liga jokatu ahal izatea. Zer nuela ikusten gara da. Ba, bueno, horrela espertatu da. Nahi izan dugu aztiratikan, Valentzia ekorritan etxera lehenengo joa zaurna dian, Sanon esera pangu dian, ui, garen. Baina, mentalitate hori mantentzea denbora hori guztian zehar, ogeltamar zautu nahi izan dira horre bidua jetxe gabe, momentu oso nekin eta oso txarrekin guzti hori mantendu alizatea oso zaila da, eta bakagun talde gaztearekin are gehiago esperientzarik ez zutiola dutxatera. Ez dugu demostratu, baina benetan ez dugu jende gaztea. Eta egin duguna izan da, lipantea. Nik askotan pentsatu dut, ligak iran iran duko bali amar jaurgun ali gehiago, bigarren dukatuko genuke bai, seguro. Oso motibatuta egon dut. Ez da hierro zen, eh? Lehen asko dugu gantzen, eh? Ez da egizko meritu dut okokalai, baina batzean dugu. Eta lehen gortzukika, eta horretik, eta zerren gortan ere, taldeak oso demoraldi hona egin zuen. Beti gauzatxarrek egin ditzen, eh? Baina, gure maian, egin zuen, jokatu zuten, emaitza gondak egin ziren, zaurak imatzen joan emantzuen. Eta horatzen dagoena da, jokalarien lana, staff baten lana, eta buruaren lana, eta zaletuen lana, ez? Zaino den dizten da, lana esko dago, inbertsio esko dago. Eta horren ondorioa da. Gara hitzek aipatu dugu, eta esko ondo rekalkatu du, eta gero zeitarritan internatzen zutena, interkontrolatzen den dula. Horren goiz ez interkontrolatzen da, goizeko horretu duratean, Eta irizten dira, internatu, izpalakotetan bazkaltzen dute. Menu, bueno, zaintu batekin, nutrizionista dago,
Pues sale de esta pareja de fianza, se hace un rancio de él. Bueno, por favor, ver ahí en la tele, con todo lo que me interesa, bueno, que también era la chica partida, ver ahí en mis instalaciones. Cuando estén mandando a él, ahora me dicen, no, está para ir, se mata el título. Bueno, ya quedan, y luego ni, pero esto está difícil, niño. Vamos a ir ahí, tal. Ahora ahí está. Cuando tú dices que te has tomado el tele, no sé qué cosa, no, pues no, para el baño de ellos. Sí, sí. Bueno, está para Omar, Omeka, Amadí, eta ikusten dituena, eta ikusten ez dituena, kako gara dena. Eta gara da, medikua, analista, nukitzen, estazuko dira, atzen dira, entratzen dira, anzuko botenikoa, estazen ekusikoa, delegatua, bueno, zen dut, ez? Guzti horren ondorioa da, ero, bueno, gara da, estazen. Zut kanpotik, inbidiaz, bizi duzu, gaur egingo bat, nazten zikola lagaiz, inbidiaz, ez? Ez zinez lako, no? Ezkenean, gorkutak ez zinboluke hori hori jarraitu. Baina, inbidea, inbidea, ez nik esan du. Baina, sekulako, pues, ezkenean ikustu ez du ez bakarrik emaitza. Nintzak, nintzak, handia dokat, nintzian behin, telebistatik ematen ditu lako partida, nintzenean, eta ia da ikusten dituzu, zelako aia gura dokaten, zelako gorkutak dokaten, nola landuta daukaten paro hori guztia dator, gari nik esan duen guztia batik, ez daude bakarri bi hiru pertsona. Baina, hamaika mila pertsona eratze da, nien esaten zuten, gara entokatzen zaizu, hau, alesu hau daukazu, inarrezu hau, ez duzu bakarrik egin, eta norbait daukazu zu guztia hori guztia dintzeko. Beraz, ez zua guztia, ez dira hau guztia horren batu. Horren dozaten dezu, ez dira, internatzen dezu, nien daukazu, erdoan, nindibia ez, ez dira, ez dira, ez dira, ez dira, ez bera jokatzen zuen momentu hartan edo ondibia zaukan egaztean nintzenean eta galen zaten nintzen ez. Oso gara ezberdinak dira, baina dira da ikusten dituzua momentu honetan, eta batzutan posta egiten zaitu jarraitzea, ari dugu. Zer esan duzu ez da, edabide bitartez ari zaizu tokatzen ere gazuti jarraitzea azutela, matemazte azutela, reala, nola gozikatu, zertan ikusi duzu arrakasta zuretzat, berdegunari egiratuta gara nire, aipatu dituen kanpoko kontu hori guztia gaur bat ere zita, nire egon bat, aurten goa arrakasta gero egiratuta zuretzat. Zubelaria zentitzen duela. Dena pertsona dinean, nintu golean kolazten dena. Zorto handia genuen, realean dugun lako, sekulako baliaria genuen, eren dira zubelaria, zubelaren aritzen direnak. Eta hor buruak eragin mundua daka, eta nik betik etxatu izan dut horatzean, psikologo bat. Eta dago talde bat, eta beti talde horretan elkatzen da Natalia Arroyo, baina ez da elkatzen da. Horatzen dago, jende guztia non, burua hor dagoen, eta beti hori agertzen da, eta beti hori ematen dizkio gutxaleak, nerezitatu da. Baina, zean dagoen jende guzti horrek, zer sartu dioten jokalari bat ezari buruan, sentitzeko engarrantzitsua, sentitzeko partio guztiak irabaziko dituztela, sentitzeko orain dit beste anartu hartun aldi jarretuko gaituzte kolazten, bigarren aldi dituzte. Hori ez ez kaldo erburu bat egin sartzen, eta lortu dut. Eta ze polita, enigo, ekspito, bakea del ekspito, ze zinten zuten ez? Nire ez, pola jugo, hori mo bonito que hau. Más que entender, muchísimo más que entender. Puedo disfrutar de lo que uno hace, no tengo nada mejor. Pero lo que estáis diciendo es verdad no se incluye, sino en la vida todas las generaciones posteriores se benefician de las conquistas de las generaciones anteriores. Y hoy ellas se pueden beneficiar un poco y las conquistas de ellas, pero ellas también me parece que se ve y así los que tenemos juntos y en todas las horas de eso de que ha habido otras personas, otras jugadoras que han hecho camino, ¿no? Nuestras conquistas que pues, tres días de entrenamiento conseguimos cuatro en el reparto de los campos de entrenamiento tampoco estábamos tan mal parados, ¿eh? Comparando de lo que había, no estábamos tan mal parados partidos. La mayoría los jugamos en el 7. El primer año jugamos por el ascenso. Una sorpresa y cada jugadora tenía su camiseta con el nombre.
estábamos en final, superliga, pero superliga. Cada uno más problema, que estaba bien el viaje, que no sé qué. Cristian, unos primos, algo se consiguió. Y luego las conquistas han sido de otra índole, ¿no? Fue proporcional a lo que iba pasando, no solo en el Real, sino en el fútbol femenino en los últimos años, ¿no? Yo recuerdo una frase de, en aquellos años de Blato: el futuro está en el fútbol femenino. Ahí todavía todo. Y dijo: si el presidente de la FIFA ha dicho eso, mira, o sea, aquí ha visto que hay jugadoras sin entender, aficionados y aficionados sin entender, o un nicho de mercado, o un poquito todo. Y eso, difusión lleva recursos, recursos lleva difusión, y eso se va retroalimentando y hace que la situación hoy sea mucho mejor en general, no solo para la Real, que la de aquellos años. Y que, ya se ha ido en un campo más de 31 personas para ver el femenino que viene de talante A. Garrilla, ya se nos atención 9. Uf, ¿has tenido ninguna obesidad? Uf, nunca me llevo volando. Uf, orenciado. Orenciado. Oye, Ingrid, yo soy a tu cobrera. Sí, soy a tu cobrera, no está que todo. Obesidad con más de 9. Pero bueno, son capaz de hacer cosas que tú quieres, pero esperas que quiero hacer lo que no. Bueno, de lo que la gente está haciendo tú, de lo que la gente tiene que hacer. Pero bueno, he hecho cosas que quiero regalar en este lado, en la primera línea, en la revista, en la que puedo cerrar este lado, pues ser un buen historiador, ahorita, he pasado a tocar, bueno, yo diría que la revista no está, está ahí, está ahí, pues está ahí. A ver, que está explotado el cabrón, está explotando el arguiño para que la... Oporrak eta gero pentsatuko dugula nola funtzionatzen duen Champions League, nik ere ez dakidala oso ondo, ez dut izango da abuztuan bukaeran, uste dut, eta etor dadila hurrengoa, prestagongo garela seguro, eta ez gara la Europara joango errelikula egitera, asko kostatu zaigu honean iristea, eta piztu minuzioa dakagu Champions League. Baina ez da Champions alakarrikan, Supercopa ere jokatuko dugu horren urtean, ez dugu asko aipatzen, baina lau kompetizioetan egongo berala bizirik, bintzat, iraio. Garbine, oporrak aipatzen ditu, maili, zuretzak ez da ditorein ekor gara, edozia den, edo erantzen da azkintzen, azita zer den. Bueno, tokatzen dena, egiten ari dira, zegoa dira. Bukau da maiera baten, horrengo, denoan ere, begira da jarritu dukagu, taldea egiten, antolatzen, mugimendu batzuk egiten, horre dugu aldia ere antolatzen, egiten ari dira. Amaitzen bateko gero, uste da, bela aukera, mikrofono bat pasa, eta galderaren bat egin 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 Azken batzen ari gara, orain nik eukatu ikusta Barcelona noikon betetzen zein da hartu dien. Barcelona izan behar du, besteen izpilua nora abigiratu behar du, ematen ezko eskukolak lan ez zerri dut zekuzi. Nik uste, Barcelona hau behira gana, dunek egun behar dutela aurrera pausu bat. Barcelona azkenean nik oso potentea da, baina okero ez da nago, amaik anari urtean, ibarri nire jatxetan. Eta hortik anaurrega pizkanaka, zirretzen azizan. Duala goien egon arte. Barago beste talde batzu, atletiko madri goien egon arreti gurekin batera. Orduan, erreferentua momentu honetan Barcelona da, tokatu dituzte bat eko kalari asko, klubaren aliabitu bat ezberdina dira, arregia oso ezberdina da, beraz, ez da bakarrik haien behiratzea bezik eta denez aurrera pausoak ematea. Galaude klub batzuk oso potentea dira emakumez den gizonezkoen taldeak lehenengo nahi dituzte dago baina beste batzuk ez. Orduan orain, egia da dugu asartuko dela, orain profesionaltasun hori
egongo da presidenteak egongo dira, baina denek igo behar dute haien maila. Nola? Mira, ¿dónde, dónde tiene que poner la mirada al fútbol femenino para seguir creciendo? Luego, cada club, ¿no? Tiene que mirar para adentro, porque las necesidades, los valores, la filosofía de cada club son distintas, ¿no? Eso no tiene que ver con el apellido del femenino masculino ni con sus opciones. Y luego, pues colectivamente, mejorar la gestión, conseguir más recursos y que bueno, pues este crecimiento que ha comenzado, pues que me parece que se multiplique. Azkuntza prozesu honetan, garri narexoa bada, partak jokinu natea jo, jokinuna edo Roberto Gona, eta eskapeko horreztasun gehiago dago. Bai, baina, bueno, taldeak erakutu duelako, bueno, oso raitarrak ez dago denean, bera juritxu gaitezko, bera horreztasun gara dira, baina urtetik urtera, ez hauten berezu izango, bueno, beste behar bat izango ditu bat taldeak. Lehen egin, eta nien, denera bortatuz, gauza bat aukatu nahi dut, eta ez dut, zein gaztu behar, ez? Gauza bat lortan dituzunean, errakazta dituzunean, aukatu behar nire lortan dituzunean, eta nik erreginaren kopa nire ez dira dudean, urren gortuak oso zaila izan zen. Ez dut ez dut gauza, baina zaila izan zen. Hasi gaten denbora aldia, eta orain dutan ere ospakizun eta gendu. Eta aldean sartu ginean, eta asko kostatzen zegoen, ligan pixka bat zentratzen. Eta nik orain ere, uste dut, lortu dena izu garri gara, balore hori gara dugula, disfrutatu gara dugula, eta etxekiko dugutzen zentzen dutzeko partida dut gizatzeko, baina gure jarraitu gara du, eta gerana ere uste dut gara behar, lanean jarraitu, gerana, eta esan ditu dago, baskari behintatu gara etxatzen dut ez. Ez, gure dago, eta gure erakustatik, gure jarraitu gara du. Eta gana egin behar dugu, oinarrizko futbolan, ibipide hori ondo egiten. Zegu, arro biko talde gara gara, entzai gazte gara gara, eta arro bian ondo gara dugu. Eta hor dago gure, gure piskoaz, gure indarrak ez gara gara dugu. Eta gure ez dugu aipatu baina, zeu garrantzitsu ez da, realak ere azpiko talde ez da. Ematen ez den azpiko talde, lehen talde egin dutatuko dutena dut ekizunan ez zeu garrantzitsu. Bai, eta duela gutxi, eta aldeak da urte dutu, irugarren taldeak urte gara gara du, eta ene baldiz, baina, bueno, gu beti lasa egizizan dira, ez da gure oinar, ikartutako klubak izan dira, eta jokalariak hor zikatu gara dira. Baina, indarrak hor zaren gara dira. Gora iristeko zinta gazten da gaitu kasu. Eta handik alere bide luzea eta daukagu hor. Eta nire beste hori handik alere ondo dituratzeko. Baina, motivatuta alera egiten duzu, eh? Zuestiaz, eta ekorra gurasen direnean burua ia zantzatuta. Ba, zaiatuko. Ez da egit beste ekartenik, beste zerbait esateiko geratu zaizdena, ez da nahi duzen, komentzen joateko eta bertaratu direne hitza egon horretik. Ni no sé si quieres decir algo que te has quedado con un instante de comentar. Suena ahí, ahora no voy a decir que lo va a buscar, pero va a decir que lo va eskerrik asko ere bai, zelan zaldi agatik. Eta galdera da, pizkat, emakumeen futbolaren inguruan itzein duzue eta erronkak, bai gainean dauden erronkak, neurri hori batean diruditera, nola iritsi gizonezkoen futbolaren garapen maila batera, profesionaltasuna, publikoaren erantzuna, kontratuak, egiturak, ez? Esaten zenuen izkilua, Barcelona, batzumezten Barcelona, baina neurri handi batean diguri futbolaren fenomeno erraldo egunetan beste futbol hori dela. Eta gizarteari begira, uste duzu
bezalako mezu edo elkarpen bat egin dezakela emakumeen futbolak. Espektakularen inguruan, baloreen inguruan, kiroltasunan nola biztiaren inguruan, berdintasunaren inguruan, edo begiratu behar da beste begi horiekin, profesionaltasuna, eta futbola, eta futbol profesionala duen makinaria bera horrekin edo dago, beste erako, ez da dit, balio erantzi bat edo berezia izan daiteke, berezia izan daiteke, ez da, ikusten duzu zerbait dagoela hortik gizartearen zat, ez bakarrik kirola erantzat. Eta, zoritxarrez daude, eta beti tokatu zaigu, konparatetetan. Kanetu motibu begira gaude. Eta nik uste hori dela guretzako, kautu egiten dugu zer baita hori. Beti konparatetan beti egoten. Zagai ere, batzu da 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 izan horiek ez da. Uste dut gure bidea egin behar dugula, gure kirola egiten egin bezala. Gure kirola eskoz ere, bueno, zagut, ez dago duke galdia gondela, mandik anego kutsatu da dagoela, eta horri utxu da dagoela, esan zuen rei. Gure ozagarriekin, eta garantzen emanez horri ez da. Eta gero, bueno, ez da zazko dazkago rendikan ere, emakume dutela, berdintasuna ere, begitan da ere, bueno, gurea egiten. Eta ez kaltzea, gurua ez kaltzea, bestein begiratu. Eta jokalari ere hori eskatuko dugu, eta ez egiten dugu gara eskatu, ne? Baina, guk egin behar dugu gure bilbidea, gure lehena, guk gure zaugarriekin, guk ditugun ezagarri eta baliabideekin, eta gero, bueno, beti iristen bali magera, hori da guretzako, ez da gara gara ez. Hori ez dut egin ez, hori ez dut. Baloreak ere aipatzen zuen, ez da gizartea bizarren handiesa duten, ez da gizartea handiesa duten, baina bai ikusten da, kaso gizonezkoetan ikusten zen, naturaltasun bat, ez da gizte gorrela ikusten duzen, jokalari izareten partetik, adirazten egiterako garaian, egiterako garaian, zalek izortzen den, zubietan izortzen den, ekaso, tokia berak edo horretarako eko da ematen du, hori uste dut hor badagoela bere izgarri bat, dela daudatzen zen bere izgarri bat, ez da, ekaso, esentzia hori barren egosatzen zuen hori, horri euste ere, oso da gaitzak izan behar, nire ez dut nire bai, dira hori bai, nik esan hori nuna da, jo, gure futbola desberdina dela, eazio, asistenatuak desberdina zitela, errespetuz, datatzen gaituzte beti, kaletikan, jo, emai, irraleko jokalaria, ez nahite, inola ere molestatzen. Da, sortu dugu giro berezi bat bezala. Eta, badirudi beti, edo azken urte gauetan, prentsan komunikabideetan, Twitterren bitartez, generatzen dela, arreguela handia, beti gaudelako, gauza txarrak esaten futbol, emakumezkoaren futbolari buruz, lortu nahi dugu, hau behar dugu, gehiago kobratu behar dugu, baliabideak izan behar dira, baina, nik uste eman behar geniokela buelta diskurtso horri. Eta hasi beharko ginatekela saltzen, joe, zondo galden. Zuba daki zuzte privilegiatua nahi zen ni. Egiten dut kirola, jendeak kirola egiten du, lan egune eta gero. Arratxaleko zertziretan, azten du motxera eta ina, gimnasio bat. Zubiltan bat saltzen dut. Bueno, bidaiatzen dut. Pasatzen dut, super ondo bila edatzen duten egon nire lagunak. Jo, azte bideo hau ez dakatzu libre ez da, ez. Zuka dakizuzte ondo pasatzen duten, kompetitzen uste bilan, irabazten, nire taldeki berekin. Dakagu, rekonozimendu soziala. Jo, kriston privilegiatu garela. Eta ganera, bizitzen gara zibola. Eta bizitzen gara, jokalari asko. Oso, orduan, jo, zer behar dugu, egingo dugu ibilbidea, bai, noski, badakagula etorkizuna, baina diskurtso hortan ematen badiogu buelta tertiliari, segure erakarpen asko ez gehiago dutuko ditugula, ez, pertsona antzu baita,
Giro ona, zerbait gauza positiboak transmititzen dituna, edo gauza negatiboak transmititzen dituna. Zire lagunak zer nahi izatea. Guaiak edo aspergarriak, edo beti kritikan sartuak, ez? Eta nik uste momentu hori iritsi dela. Emakume ez zituela baita, momentu honean dago, eta hori aprobetsatu behar dugu. Estandarriak iruditzen zaizkizu, profesionaltasunaren makinaria horren barruan sartzen araiz, eta aldi berean gizartearekiko balore batzuei atxikita jarraitzea. Egun eskur dut, baina zuko ikatu ez zen gauza. Bati, heldu behar diote bai, heldu bai. Gertutasuna ez dute bai. Profesionala dira, zekalariak dira, baina ez dira izak. Eta espero dezagun gizonezkoak bezala ez izatea. Nien beraiek mundu batean daude, eta beste gizarte guztia, pertsona garenak erai bezalakoak beste mundu batean. Emakumezko gehiena, eta horrealekoa bakarri, baina orokorrean gertu bizi dira, baina gauza bat orain momentu enten eta gustatzen, eta da, internatzen dutela eta zalea gizin dira lagun, internatzen dut ikuste. Gure gara joan etortzen ziren batzuk, hemengo batzuk, pixkak ikustea eta guan imatzea, orain badiru dei bunker bat bada, eta orain direzak izergatia. Ulertu dezake segun zen momentutan, segun berezi batzuetan, non teknika, taktika, lamena dezen. Baina horrean, badirude mundu hori ere, erautu nahi dutela gizonezkoen futbola bezala. Orduan, gertutasuna jokalariok badute, zubietan, badute kalean, baina ez ezatero bai. Eta horretan, txikiek ere ikusiko dute beraiek pertsona duela eta zizatzen. Beste galderarik, beste garpenik egin egin horretak. Eker, argitu gara gara horretak zen. Jota. Bolkerik zatu egin gara gara, bueno, kulta gara gara zaila talde hori. Zara ema zara zamen. Bagoaz, gara gara. Baldatoren urtean, ez da gara gara. Ez dut, beti zen gara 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 gara. Beti izan dira, zelatura altasunak bizi izan dutugu, hor murrizketak izan izan dira, betuko dogmatika, hori da norma. Horretzak, jutu hartik, eh? Akuntatzen izan dira. Bai, eta hori guztiak interesantea dela onbeak, eta inoazkoak, eta zaletuak, eta hori ere, lehortuta. Zerbait egin handi behar bali badute ez prosti, hori gali gondorretan, atea utxuta daiko estazan, zelatariak, baina, ez, argitu egin nahi duen, bale? Balakitenako, bale, kritika jaso ditugula, eta ez ditugula irekien tragutu egin izan da gineago, egoen batu, besterik ez. Nazali hor, bale, nazali hor, zentramientos, aporta abierta, si? Eta gero? Abrimos septiembre, ya no, también no. Vale, pero... Bueno, ba, besterik ez baldin dago, nik uste astartu darrekoan, astartu digula, ea, astartu jarraitu daukera dut agun, arrakazan gehiago egizten diren, eta nahi beste dutuko dut, azten jarraitzen duen. Besterik asko gerturak ezagaten guztioi, eskarte asko garrai, nire, garrine, eta nire, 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 eta